Nahi nuke jakin, zure lehenengo aldia nolakoa izan zen, edo zure prozesua nolakoa izan den? Nik uste ez dakit, 16 edo 17 urterekin, udaran, hori izan zen nire lehendabiziko kontaktua, kontaktua, igual zen pixkat leheno, baina izan zen neskekin, eta gero, 19 urteekin, 2 urte edo 3 pasata, mutilekin. Baina nik ez nekin, mutilekin harremanak izatea gustatuko litzaidake. Ez zitzaizun pasatu burutik ere ez? Ez. Bueno, pentsatzen nuen, zuk zakil bat jaten, eta nazkagarria iruditzen zitzaidan. Orain ez. Ez maravilloso. Baina leheno bai. Ez nun imaginatzen ere burua hor egotia, no. Orduan nola gertatu zen? Egin zidaten agur bat bialtzen diote mendikan, pertsona hori, 1000 esker, benetan, eskertzen diot, begiak ireki dizkidetez, eta perfil bat, faltsu bat, egin zidaten Grinderren. Delitu bat. Bai, nire argazkiak hartu zizkidaten, eta idatzi zidaten Instagrametik, mutiko batek, ez nuena ezagutzen. Idatzi zizun mutil batek Instagrametik, Grinderren ikusi zintuelako. Hori da, abisatzen. Abisatzen, baina ez zuena zurekin ligatu nahi, baizik eta ikusi zaitut. Bueno, ligatu ere bai. Eta nik jarri nintzen begiratzen interneten zer zan Grinderra, eta perfila izan zen, como joder. Ez zenuen aplikazioa ezagutzen ere. Keba. Eta hortik, erantzun nion lehendabizikoari, eta hitz egiten hasi nintzen berarekin, eta nik ez dakat problemaik oso pertsona irekia naiz, eta ez nun problemaik euki edo zeinekin geratzeko, plan bat egiteko, orduan egin genuen plan bat, zan mendira jutea, bainatzea, udaran, eta no seke. Ez zan ezer gertatu, gainean nik negon en plan de, zukor, nik hemen, ez ukitu, por si acaso, me va a entrar la homosexualidad por las venas, ¿sabes? Junginan bere txera arratsalean. Pelikula bat ikustera, pelikula bat ikustetik edatu nintzen afaltzera, eta afaltzetik lo egitera. Odean geunden, eta hitz egiten, konbertsazio asko geunden, eta itzale egin nituen argiak, loetara goaz, isiltzen geha, alde batera, mugitzen zapiska bat, no seke, eta bukatu genuen begira, no, digamos, ikusi gabe, baina begira. Aurrez aurre. Bai, eta bukatu zuen bere eskua, en plan, moviendo da, hemen, horrela. Eta nila, zakila horrela nekan, situazio hori nik esaten nuen, ¿qué está pasando? Eta bera, hain mantxo ikusi nuen, que cogí, le destapé y le comí la polla. Hala. Eta ez nun disfrutatu. Zergatik uste duzu, ez zenuela disfrutatu? Urduri eta nazkan, mix. Nazka sentitzen zenuen? Bai, nik tripako minak nezkan gero. Bostaldiz gehiago, euki genitun sexu harremanak, bai? Baina zigarren arte ez nion musurik eman. Zeintzuk izan dira bidean topatu dituzun tabuak? Zure arresi propioak eta inguruan ere jaso dituzunak? Nik adibidez, hasi nintzanean mutilekin, udara guztian egon nintzen mutile honekin, hasi nintzen beste mutilekin, eta 2 urte pasata, izan zen lehen momentua nire uzkia ukitu zutenen. Gainera keinua egiten dozuta da, claro. Itxita. No, claro, horrela. Grinder instalatu nuen, sexu erraza ikusi nuen, gero, esan nuen eneko frena. Zergatik paratu zenuen ritmoa? Zergatik jaitsi zenuen velozidadea Grinderren? Gehiegi, sexu gehiegi eukin nuen, egun gutxitan. Egun batean igual 3 mutil ezberdinekin geratu nintzen. Baina zerk mugitzen zintuen hortara? Sexu erraza, morbo, gustoa, oso sexuala naiz. Momentu horretan, naiz eta sexu harreman asko izan, egunean zeharreta dena alakoa, heldu zen momentu bat non utzi zenion hori egiteari. Mutil batekin geratu nintzen, esan zidala dutxara juteko mesedez, zan komun garbitu, eta etorritan nik dutxan, pentsatzen de, ¿qué necesidad tienes? Eta hori zan el punto de inflexión, eta esan nun, jazta.